eskerrik asko hona etorri zaten guztioi eta eskerra baita ere Erein Argitaletxeari. Mikel Egile hor protagonista duen novela hau ere Uztagorrian argitaratzeko aukera izateagatik. Ja, zuk ongi esan duzun bezala, 3. novela da. Lehenengo Errauts izan zen, 2. Herensuge Gorriaren urtea, eta orain lehertu da festa, ez? Oraingo honetan, kazetaritza utzi eta ikertzaile lanetan hasiko zaigu Mikel Egile hor. Bulegoa ireki du Donostian, kazetari lanbidea utzi eta bete-betean ikertzaile lanean hasiko da. Noiz eta Donostia Europako Kultur Hiriburutzaren atarian denean, ez? Eta hain zuzen gazte baten desagerpena ikertzeko enkargua emango diote, baina bera ez da izango gaztearen atzetik dabilen bakarra. Polizia ere, ertzaintza ere, atzetik dabilkio. Kultur hiriburutzaren ospakizuna ondatu edo galarezi nahi duelakoan, ez? Beraz, atentatuen psikosia edatu da, hirian, eta 2016ko ospakizuna arranditsua ari batean dago, ez? Eta beraz, ikusten duzuenez, Donostia 2016 Europako Kultur Hiriburutzaren testuinguruan kokatu dut novela, ez? Zergatik galdetuko duzu agian. Europaren ideia asko interesatzen zaidalako. Europa inoiz baino beharrezkoa dugula uste dudalako. Eta Europaren aldarria ere egin nahi dudalako. Baina Donostia 2016-ren Europako Kultur Hiriburutza honen prozesuari erreparatzen badiogu, iruditzen zait, hemen gertatutakoak lotura handiagoa daukala Braunschweig Austriar telesail batean gertatzen denarekin Europaren ideia horrekin baino, ez? Telesail hori Braunschweig izeneko herri batean dago kokatua, eta herritarren arteko desadostasun izugarria dauzkate, gatazkak, hiria zorrez beteta dago, erreka jotzeko zorian dago, eta alkatere zer ideia distiratxu bururatzen zaio, Ama Birjinaren agerpen bat antolatzea, herrian. Zertarako, turistak erakartzeko, eta turistak erakarri eta etekin ekonomiko bat ateratzeko, ez? Hor sortzen da masa fenomeno horri, ez? Eta orduan, nik uste dut hemen ere Ama Birjina ez, baina Europako Kultur Hiriburutza jetxi dela zerutik Donostiara, ez? Eta noiz jetxiko gaina eta Europar Batasuna gainbera jotzekotan dagoenean, ez? Brexitarekin, etorkinen krisiarekin, eta hemen ere, Braunschweigen bezala, bai hiriburutzaren aldekoek, bai kontrakoek, danak etekin bat atera nahi diote hiriburutzari, ez? Norberak bere interesa ditu buruan. Baina, nik uste dut, Europaren ideia umezortz geratzen dela, ez? Ospakizun urte honetan, Europako kultur hiriburutza ospatzen den urtean, Europaren ideia hori umezortz geratzen da, ez? Eta zergatik, nik uste dut, egiaz, hemen oso jende gutxiri interesatzen zaiolako Europa edo Europaren ideia hori. Edo nik eztabaida sakonik behintzat ideia horren inguruan ez dut ikusi. Eta hain zuzen, horrexegatik idatzi nahi izan dut, edo behintzat eztabaida hori sustatzeko novela hau.